Nous voyageons de ville en ville, nous représentons des motos, des bicyclettes et des bateaux. La route est notre domicile. Un jour ici, un jour ailleurs, nous vivons libres et sans attache, lutins farfelus et potaches, courant de bonheur en bonheur, préférant au pire le meilleur, la bonne humeur. Beti joan itzan festa batea, soineluko luzea eman behar zan. Takoiak eta soineko luziakin. Dena hola jasota, iritsi nintzen, eta lagun batek ikusi du baina, zer zola, eta bizikletaz, baina festa, eta baita ras, askatu nun soinekua. Alucina dut ontzi dut. Le soleil noir des soirs d'orage, le sourire d'une enfance. Nik hemen ikasi nuen umetan, lizeoa hemen zeo. Bai, Hau zan, hau dena lizeoa zan. Eta guain 17an afaria daukau. Orduko garai hartako ikasleen afaria. Certain, une blonde dans la main, c'est à nouveau la vie facile. Un jour ici, un jour ailleurs, notre vie comme une romance s'élance sur un air de chance, courant de bonheur en bonheur, préférant la joie au malheur, l'intelligence à la bêtise, à l'hypocrisie, la franchise, aux gendarmes les gens de cœur. Marka da Cruzkoena gatarrona, beti bilian. Ja, batea eta bestea. Hora, alaxegia bat apunta batekoa bestea bestekoa eta normala da. Denok etxean, hiru lau egunean oso gutxitan. Bena, egoten geha. Bai, baina beti... Udan eta tarteka? Ez udan kanpoa joaten geha. Udan Kaliforniara joaten geha, edo estatu batuetara normalean, familia bisitatzea. Senarra, Kaliforniarra, San Franciscokoa. Bai, bertakoa. Cruzi, bai. Cruzi. Bueno, segun zelekutan modu batea edo bestea esaten da. Bueno, eta orain alaba kutxunna dator, Madrildik. Bai. Eta hau ere ibiltaria irten zaizu, Bueno, normala da, horixe irentzu, horixe ezautu dute, txikitxiketan di jaiozianetik biak ibili diran antzerkian erekin batea eta bestea, eta orduan normalena da, muitzea, bai. Txikinak esatita Australiara joan nahi duela bizitzea, eta bale. Txikienak, alaik, biek ere ingelesez euskaraz bezain ondo egiten dute. Bai, aite hizkuntza dute. Aite hizkuntza dute. Horrek ere abantailak ematen dizkie, jakina? Munduan barna ibili ahal izateko. Hizkuntza gehiago hitzen beharko lituzteke, hor nabil alabak frantsesari ematen dion beste bultzada bat, eta saiatzera ira izaten dut, apuntatu zaite frantsesera. Txikiak txinatarra ikasi nahi dut, bueno, tarte bat harrapatzen duen horrekin hasteko ere. Ondo lehoke. Uste dut bat horrela. Ai. Bai, ira, handator. Hemen dator, azkena. Ja, beti txoiarazte. Zurruta. Egun hona, zer moduz? Espaldiko. Holakoa zeinan, azkena ikusi zintua denean. Ondo? Ondo, nekatuta, baina ondo. Bakarri zentozen, aulkian. Bai. Suertia. Bueno, loin dezu? Amaren besarka da hartzeko irrika zentozen, ezta? Bai. Nolakoak ematen dituen, Bene-benetakoak ematen ditu, Bueno, goxe pixka bat ere igual, ekarriko zenuen? Goxia, bai. Bai. Goxalduko aldugu elkarrekin. Guazu. Hartu maleta. Bertatik, edo... Bai, zuk esan hau. Ai! Madre! Aizpearen besarkadak, zein gozoak diren. Ama-alaben arteko besarkada bezalakorik ez ordea. Maitasun gorena. Eta zu hain gazterik, aia, etxetik, aire. Nire salsan, gustatzen zait. Beti bili naiz etxetik juten eta bizitzen hortikan. Así que Madrilen ikastea
ondo. Baina, Bueno, ja, hau duzu lehenbiziko urtea Madrilen, bai, bai, beraz hilabete gutxi batzu besterik ez dara bai, mazu orain. lehenengo 2 hilabeteak. Eta, ze impresio? Ba, oso ondo, lagunekin, eta unibertsitatean ere bai oso ondo. Eta nire interpretazioa ikasten ari Bai, zara. interpretazio. Bai. Elkarrekin Goenkalen ikusi izan zaituztegu. Ez biok pantailan agertzen, baina biok aldi berean Goenkalen aritu izan zinen. Bai. Ez, baina nik ez nuen, ez dugu inoiz elkarrekin lanik egin. Barbarakin bai, baina txikila zanean ere, ez eta askotan koinziditu Barbararekin. Eta zu Barbararekin ere, ez. Eta txikitatik izan duzu argi, hori nahi zenuela? Ez, nik uste nuen nula nahi, baina hau eta musikaren artean, interpretazioa eta musikaren artean, azkenean interpretazioa aukeratu nuen. Baina musikarekin ere jarraitzen. Musikarekin ere jarraitzen. Gitarra jotzen duzu, ezta? Bai. Eta Abestu ere badakit oso ondo abesten duzula. Abesten dut. ez oso ondo abesten du, egia da. Nolako ama da, Ona, aizpea? hoberena. Besterik ez daukazu, baina... Denetatik, hoberena. Etxean ere inpositiboa da. Bai. Sekula ez dut sumatu, inoren gatek gaizki esaka. Oso izaera alaia, irribarretsua... Etxean ere alakoa da? Bai, beti. Beti, denarekin. Oso beti positiba, beti... Bai, energia askorekin. Ni baina gehiago, baina bai. Denak astintzen dugu guztia, eta denak ama. Bai bitzi. Baina bai. Eta etorkizunari buruzko gauzak eta zeure eskuetan utzi ditu, Zuk ez da saiatu zure etorkizuna bideratzen edo leku bat bide batetik jozen ezan edo bestetik edo eramaten ez da saiatu. Nik aurkituen ere bidea. Berak beti lagundu dit, aurkitzen, baina ni naiz esan duna bai da. Ni naiz matraka ematen dutena. Oain, frantsesa gidatzeko, baimen ateratzeko, egun santu guztia bere atzetik, pa. Eta gero berak erabakitzen du, bai ala ez. Baina nini matraka emailea naiz. Hori profesioz, eozein ama bezala, matraka emailea. Zuek Donostietik mugitzerik ez duzue pentsatu izan? Bai, pentsatu izan dugu Ameriketara, nik beti... Pentsatu? Bai, beti... Nire ametsa izan zen, edo Nueva Zelandara bizitzera joatea, joango nitzake, Nueva Zelandara bizitzea... Edo Nueva Yorkera. Edo Nueva Yorkera, bai, oraintxe bertan, eta beste 11 leku daude munduan bizitzera joango nitzakena gustora Baina beti hirietan. Badaude oso leku ederrak ere, joango nitz, euskalo. Nik uste oso ondo ibili zaitezkela munduan barrena, sustraiak ondo jarrita baldin badauzkatz. Eta gu sustraiak oso ondo jarrita dauzkau, baina egia da, muitzea gustatzen zaigula. Ama eta alabaren arteko harremana estua da oso. Eta ez interpretazio munduagatik soilik. Gelditu gabe dabiltza beti. Haiena ez da inolaz ere estenatoki finko bateko bizimodua. Bai? Behi bat benetan. Bai. Bale, bai. Bale. Eramango izkitzut, bai. Bueno, itxeine. Bueno, bale, bidaliko dizut. Bai, hemendik ordu betea edo pixkalentxioa bidaliko dizut, bale? Benga, gero arte, agur, bai, muixu. Bai, barkatuko jazu. Lanera joan behar. Bai, bueno, gauza bat bidali berdet eta... Utziko aldiazu lanera laguntzen. Bai, gaur jaieuna da, eta inorrez dago, baina... Lanera Etxepare Institutura, legira. Bai, gaur inorrez da egongo, baina, bueno, eakutziko izut, utxik eta... Bai. Guazen. Zuzin goz, etxea joango zea, bilotza? Lagunekin, bai. Lagunekin, hasi gea, venga, segi.
Zenbatean behin etortzen zara? Asteburutan. Bai, Ia astebururo. Bai, Ia Gehiago asteburu. ere, bai. Beraz, oso Madril hartua ere ez zaude. Ez, oraindik ez. Oraindik. Bezen. Bueno, ni lagunekin noa. Hala. Zaindu lagunak ere. Eta eskerrik asko. Bai, zuei. Aia, Agur, ondo ama. izan, agur. Bai maja, bai maja. Bai, oso neska. Oso neska txigina. Oso maja. Esaten nintzen, oso neska jatorra da.